Jon eta Jokin gare Erromintxelak taldekuak. Taldea 2021 urtean sortu zen Arrasaten, taldekideak aldez aurretik ezagutzen ginean beste proiektu batzuetatik, eta jazz pertsonalago bat egitea erabaki genuen. Gure abestidanak poemak dira. Orduanik gustatzen zaian poema bat irakurtzen dudanean, gitarra hartu, eta Manus eta Nueva Orleanseko erritmoak hartuta, nahaztu egiten dut, eta holako ideia primitiboa sortzen dut, eta gero taldearekin komplementatu egiten dugu. Letren gaiak aukeratzerak orduan, arreta gehien deitzen didaten gaiak, existentzialismoa, bizitzaren zentzua, gizartean ujiezinak diren gauzak koloka jartzen dituzten gaiak izaten dira. Gure lehen lana Erromintxelak izenekoa. EP hau 2023an grabo ginun, Andoaingo Garate Estudiotan, Kaki Arkarazoren gidaritzapean. Diska hontan, gure estilo organikoa isladatu nahi ginun, jazza eta euskal folka nahastu. Gure bigarren lana, Nork Erraneni deitzen da. Nork Erraneni diska 2025an grabatuta da. 8 abesti osaturik da, zuzenian grabatuta, danak batera, 6 musikariok batera, Fruitzko Gaua estudian grabatuta, Asiertu Beltzuren gidaritzapean. Naiz eta zuzenian grabatuta egon, eta improvisazioa lehen planuan egon, diska hontan moldaketek garrantzi handi xauket. Diska hontarako luxuzko kolaborazioak eukitzugu, alde batetik Irati Bilbao jazz abeslarixa, eta bestetik Neomak taldeko Leiretxe Zarreta. Gure zuzenekuak oso energikoak die, divertigarriak eta dantzagarriak. Gure helburu printzipala, guk ondo pasatzia eta jentiai ondo pasarazi eta dantzaraztia da. Gure taldia eszenatoki ezberdinetara moldatzen da. Bai jaialdietara, plazetara, parketara, tabernetara eta antzokietara noski. Nitia Lopezek zuzendutako Esperoan bideoklipak UE Zinemen lehiaketan publikoaren saria irabazi zuen 2023an. Bestalde, Hiriko Soinuak lehiaketan euskerazko artista onenaren saria irabazi ginuen 2024an. Horri esker, Nork Erraneni diska grabatzeko aukera izan ginuen. Etorkizunera begira, abesti berriak konposatzen jarraituko dugu, kontzertuetaz disfrutatzen, eta estatu mailan pizka zabaltzen. Guretzat, musika gure bizitza da. Eta ez dugu mundua musika gabe ulertzen.